Eta gero beste behin eta hori izen zan ja, 37. hemen sartuko nino sartu barik egozanen, oseak ebakua baina purbelela izango zan, abioi bat jauziak unetza horren. Erretratuk eta duztidekuz, Bai, korreilo bat egon, frantzitxik eta ona, orduan aireportu izan, orlamiakako dauna lizugune hori, zabalgune hori, horra. Frantzitxik, oseak hemen dira bat asko eskapata eta zaren, eta frantzitxik eta ona korrego itxileun abioitxu frantzez bat, horlekitxoa ingerun edo hasi, eta itxosotik etorriako zen segun 13 metraiaten. Eta aliega guren, baia zera egon pilotok, tiroran bat edo zera hartu, eta eridute, esan hil, eridute. Eta abioi bat jauziaken etza horren, bai etza aurren bertan, orain izan joan editzen lekun hortxe abioi bat jauzi izan. Eta bueno, lehengo sustu ez da alixe denen herrima ziren, eta morroi bikini euden karterakaz eta zeren hemen orain hau barutxu daun lekun sasi egoan, eta sasi artera eskutatzera iniuden. Eta herrima ziren abioire, errementa edo inbaun, ama eta isekok eta alega iziren horra eta barruni egoan zeran. Piloto, odoletan zeretik, burun odoletan beha txamarreieko narruzko eta narruzko txamarratik txorro odola, seguru ere. Eta ondon, andra bat konorte barik.